gora Etxebarritarrak, aupa Etxebarri eta gora Etxebarriko jaiak. Ekintza pila bat daude, gaur dago bajada, DJ-a daude, paella, lehiaketa, sukalki, tortilla, mozorroak, umentzako gauzak, gauza pila bat daude, egunero zeo zer dago. Aurten kutxen lehiaketaren ordez daukagu zezen mekanikoa, eta bueno, hor uste dugu ondo gongo dela, barre batzuk botako ditugu, eta bueno. Dago makarroi jana eta gero azkenengo gunean dago herri baskaria. Normalean oso ondo egoten dela, giro ona, eta batez ere lortu nahi duguna da taldeen parte hartzea, giro ona. Ni adibidez naz egongo ze elekzioetan nau, así que egun guztia egongo nazor, ez dakit nola eroango da, baina gogorra izango da. A tope disfrutatu, urtero bezala pila bat ekintza dauz, diru apur bat falte jaku, baina bueno, egun asko dira. Datorren urterako udaletxeak ematen duen diru gehiago, antolatzeko gauza gehiago. Baina hori bai, kuadriekin disfrutatu eta oso ondo pasatu, oso divertigarriak dira. Eta batez ere jai baketsuak, eraso sexista, homofobo eta xenofoborik ez egotea, eta danok egotea lasai jaiak disfrutatzen. Gora Etxebarriko jaiak!